Arkaitz, eta nola sortu zen hau? Euskal Herria furgo? Bueno, pixka furgonetan ibiltzen hasi ginelako gure, eta ikusten gendulako beste blog batzuk eta jarraitzen ginuzten, baina, gehienak erderaz izaten, kanpoko jendea zen, eta esaten, guazen gure astea pixkat euskeraz, da Euskal Herrikoa batez publikatzen, ez? Hortik hasi zen. Gogoan duzu zuen lehen bidaia, nora izan zen? Bai, Arabar Errioxa uste dizatzela, bai. Aurrenekotan gaina, furgoneta zahar bat egin hasi ginen, lau gauzakin, ez gendu genezer kasi, eta, pixkat abentura, ez? Lehenengo estrinaldi hori, beste furgoneta batzuk ezautzen guzten lehen di, gurasok eta ukizuelako, eta, baina gurea lehenengoa gu izan zen da, bai, berezti izan zen, bai. Ja, ze argazki polita, Oso polita, bai, ederra benetan, bai. Eta geroztik asko bidaiatu duzue? Bai, desente, hori oindala 8-9 urte izan zen, eta, batez asteburutan da Euskal Herri inguru moitzen gara bintzet, eta gero, udan da, santu, nolakotan, saiatzen gara urrutixago bidaiatzen baita. Zenbatu dituzue pasa dituzuen herri guztiak? Puf, ez, asko, ez dakitzen bat. Baina bai, azkenen Euskal Herri bintzet herrialde guztitan izan gara, eskualde guztitan ez dakit, baina kasi, hortxe izango dira, eta herrik, danak ezinezko izango da, baina bai, desente bai. Eta herri batera iristen zaretenean, zer egiten duzue? Iritsi gara, hementxe gaude eta orain? Bai, lehenengo lotako leku bilau, bintzet suma nun egin deiken lo, eta gero, pixkat herri ikusi, gu poteo zale gara, batzuk bat, ez dakit herri ezautu, eta gero zerbait balin badu ikusteko, egiteko, planen bat, bilaldi bat, olako saiatzen olako gauzak egiten, eta hola osatzen dugu normalen. Jende asko ezagutu duzue, bidaia honetan? Bai, batez herritan, eta gero baita, olako kedadak egiten die, pandemia ondorenetik ez dugu, baina lehenago egiten ginduzten, tarteka kedada moduko batzuk, furgoneta zalek juntatzen dien olako ekitaldi batzuk, eta hola, bestela, herrita juten ganen, area baten garenen, ondoko kino beti itzeitezu, eta bai. Eta astebururo egiten duzu bidaia bat? Ez, astebururo ez, nahi bai. Baina sarri bai? Bai. Hilen 2-3 nik uste bai, egiteitu. Eta nola planifikatzen dituzue, adibidez, urrengoan ona joan behar dugu edo ara, edo nola planifikatzen duzu hori? Piskat ezautzen ez deunan arabera, balin badu zona bat ez deuna ezautzen, piskat hor saiatzen gabilatzen, ze ikusi lehiken, zein lehiken, eta gero, baita moitzen asko ekitaldi arabera, ez dakit, olako azoka berezi badaula, o feste egun badaula, ez dakit zerbait berezi daula, piskat aprobetsatzen dugu, bidaia horren ingurun antolatzeko. Azkena nora izan zen? Zein, barkau? Azkena? Horioa. Ara! Xebi! Gusten maialen? Jode! Hori hori ere bidaiatu daiteke. Bai. Desente juten gara, bai. Zu pasa bakarrik egiten zara. Sartu ere egin daiteke, ez da? Segi. Eta ondo, eta zer moduz Orion? Ondo. Bai, gaina aukera ugari dauzke horiok, gu kanpina juten gara normalen, baina, aka gune bat egin du, zean, antzubi inguru hartan, eta, aukera diferente badare, eta bai. Du desente juten gara, bai. Zuek ondoren blog batean biltzen dituzue zuen bidaia edo eskapadatxo guzti horiek, jende asko jartzen da zuekin harremanetan? Bai, hasiera izan zen blogen, gero bloga zabaltzeko sare sozialak eta sortu ginuzten, eta ben kasi sare sozialetan movimentu gehiago dau, blogen baina, hola gertatzen da. Eta bai, jende asko galderak eta egiten diu, eta sare sozialetan bai, eta honeago, hemen zein leike, nun loin leike, batez loleku izaten di jendeen zalantza nagusi, nun loin leiken ez, furgonetan. Bidaiatzen duzue furgonetan, ezta? Furgoneta zuentzat espazio berezia izango da, kutxuna izango da, ezta? Bai, hori da, azkenen da etxe txiki bat, gurpil gainean, eta, azkenen die 10-15 metro kadratu, ez da espazio ondie, baina, gutz behar deuna bintzut badauke, eta bai, gutzako berezia. Aipatu duzu hori ora behin baino gehiagotan joan zaretela esate baterako, baduzue txoko berezirik edo benetan harritu zaituen lekurik Euskal Herrian? Harritu askok, bai, zati, espero gabe igual jun eta ez usten harrapatzen zaitulako, ez? Adiz, Araban eta leku asko ez ginuztenak gu Gipuzkoarrak eta ez ginuzten ezautzen, eta harritu ingatxunak gustatu zaiunak, ez? Eta gero, iparraldea beti gustatu izan zaio, zu gero desente bilegea, Nafarro iparraldea eta ere bai, zonoik. Eta ibilbide horietako asko liburu batean bildu dituzue,
Eta oraintxe aurkeztekoak zarete, ez da? Bai, datorren. Ostegunean aurkeztuko duzue. Hoi da. Bai, pixkat zan forma emateko modu bat, ez? Blogen egindako lan horri, esatezu, hor badago material bat, urte desentetan osatzen jun gana, eta bikotekideak izan ditzen, zer diztezu bialtzen zea batea, argitaletxe batea, ez? Eta pentsau gendun zu argitaletxekin, eta pixkat filosofioi badaukielako, lehen aipatzen zuna, ez? Euskal Herriko osotasun zea bat hartzen dolako, eta pixkat gure filosofia ere bidalako. Proposa gendun, da gustau zitzaien, eta, aurrea. Eta zer topatuko dugu liburu horretan? Dio, 25 ibilbide, plan, nola izateko, Euskal Herrin barrena iteko, herrialde ezberdinetan, eta, asteburu pasa, 3-4 eguneko ibilbideek izan dizke, pixka ze ikusi, nuloein, holako gauzak. Eta hainbeste txoko ezagutu ondoren, zuk nola deskribatuko zenuke ezagutu duzun Euskal Herri hori? Lehen esan detena, ez? Leku asko garritu ingaituela, ez? Ez dezu, ez? Araba, Gipuzkoar baten ikuspegitik adidez, o Nafarro beheraldea, lehorra horie dana, ez? Baina gero ikustezu, gauza pila darela, leku pila darela, interesgarri dienak eta mezidunak ezautzek, ez? Eta askotan esaten duna, ez? Ez da urrutia joan barri, txoko politiak bilatzeko. Arkaitz, urrengo bidaiatxoa nora izango da? Beti gaitz, bueltaka, ez dakit, asteburu honetan nahi du kostaldea joan bintzet, bai. Kostaldea nahi joan, eta egualdik laguntzen duen, zeti horrek askotan horren arabera gora o behera joan, erabakitzen dugu, pixkat, esatezu, kostalden txarra balima da, eskoazen Nafarro beheraldea, edo alderantziz, ez? Pixkat horren arabera.